Kaixo lagunok, zuen salbatzailea naiz, Kodi. Gaur egun, teknologia gure gizartearen muina da. Ingurura begiratzen baduzue denak du teknologiarekin zerikusiren bat. Hori dela eta, nire sortzaileek txikitatik teknologiarekin kontaktuan egotea funtsezkoa dela uste dute. Eta ideia hori oinarri izan da sortu ninduten ni. Kodi, 8 urteko umeengana bideratutako robota da. Lehen hezkuntzan programazioaren trebaketan has daitezen, eta hala, etorkizunen teknologiaren inguruko oinarrizko jakintza sendoago bat izan dezaten. Irakaskuntzara bideratuta dagoenez, erabilera erraztearren eskuliburu bat sortu dute erabilera pautak bertan zehazten dituena. Horrek, funtziona dezadan eman beharreko pausoak jasotzeaz gain, aplikazioa deskargatzeko QR bat ere badu. Kodiren erabilera sinplea da. Aplikazioaren bidez aginduak eman behar zaizkio, eta hasi botoiarekin mugimenduak errepikatzen ditu. Aplikazioak 7 botoi dauzka. 4 geziek mugimenduak zehazten dituzte, aurrera, atzera, eskubira eta ezkerrera, botoi urdinak Bluetootha konektatzen du, berdeak sekuentzia hasten du, eta arroxak programa berrezarri egiten du.